Gaur baso ekologiko eta jasangarrietaz hitz egingo dugu. Baso bizietaz, alegia. Nafarroaren azaleraren parte importante bat ordezkatzen dute. Gure bioaniztasunaren gordale dira. Ura edo oxigenoa bezalako elementuak eskaintzen dizkigute. Eta gizakiarentzako natur baliabide bikainak eskaintzen dituzte. Hortaz hitz egiteko erreportaje interesgarri bat eskainiko dizuegu. Eta beti bezala solasaldi eder bat. Bukatzeko, gure ahosapaia gozatzeko errezeta eder batekin eta goxo batekin amaituko dugu. Beraz, ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara. Maria Biela baso ingeniariaren eskutik baso kudeaketaz. Aritzeko hitzordua uharten jarria daukagu gaurkoan. Agresta sortu zuten orain dela uste 22 urte, karrera amaitzen ari ziren 10 lagun, basoko ingenieritza amaitzen ari ziren 10 lagun, eta egin nahi zuten kooperatiba bat, baso eta ingurumen proiektuak egin ahal izateko. Gero amargosten, nire zintasun denak, behin da berriz kantatzen. Nafarroan badugu Refina. Refina bada gazteleraz Red de Evaluación Fitosanitaria de Masas Forestales de Navarra. Vale? Eta hoitan egiten dira partzela batzuk eta ikusten da nola dauden basoak osasunen aldetik. Vale? Hortatik atera dugu orokorrean basoen egoera ona dela. Vale? Datu horietatik ikusi da momentuz, ia 80 neurtutako zuhaitzak osasuntsu daudela, baina ikusi egin da lehorketen ondorioak agertzen ari direla, batez ere arteetan eta pinu lariziotan. Basoen bizitza gurea baino askoz ere luzeagoa da. Vale? Orduan, guk geure bizitza normalean ikusten ditugu basoaren egoera edo adin txiki bat. Vale? Orduan, ze gertatzen da? Ekosistemek eta basoek ekosistema bat bezala egiten dute evoluzionatu. Vale? Eta evoluzio hor barruan izaten dira perturbazioak, vale? Izan daitezke lurrak, lurteak, haizeak, uholdeak ere, vale? Suak ere bada perturbazio natural bat, eta guk basogintza jasangarriarekin egiten duguna da prozesu naturalak imitatu, vale? Zertarako egiten dugu hori? Basoek denbora gehiago bizi ahal izateko. Eta nola egiten dugu hori? Egur mozketen bitartean. Orduan, ze gertatzen da? Egur mozketen bitartez, ze lortzen dugun? Bueno, neurri batean, gelditzen diren zuhaitzak, errekurso gehiago, baliabide gehiago eukitzeko. Adibidez, ur gehiago, argi gehiago, eta horrela hazten dira hobeto, gehiago eta osasuntsuago. Agrestak krisi garaian apostu bat egin zuen teknologiagatik. Eta teknologioetan batez ere izena du LIDAR. Bada abioi batekin pasatzen dela eskaner bat eta orduan izaten da lurraldearen hodei puntu bat. Eta ikusten da puntu batzuk dira
zuhaitzen goiko partekoa, bestea izaten da lurrea, bale? Eta orduan horrekin sortu dituzte modelo batzuk jakiteko zenbat egur dagoen basoetan, bale? Hoitatik sortu dute proiektu europar baten bitartez aplikazioa edo programa Forest Map, bale? Non sartzen duzun kokapena, hau da katastroko partzela eta poligonoa, eta lehenengo espezia, ze espezia dagoen zure mendian. Pinu gorria, pinu larizioa, artea, pagoa, bai? Eta hortik ateratzen da, zenbat ateratzen dira, zenbat zuhaitz dauden, ze dentsitatean dauden, zenbat egur dagoen, eta hori da aplikaziorik nagusia. Kaixo, gaur basoen kudeaketaz arituko gara eta bereziki basoen kudeaketa ekologiko eta iraunkorretaz. Horretarako, hemen daukagu, lehenik eta behin, Julio Villanueva, mugimendu ekologistaren parte, eta baso zaintzan ere, lanean dabilen persona bezala, zurekin hasiko gara. Julio, guazen azaltzea lehenbizi ikuslegoarentzat zein da Euskal Herriko eta bereziki Nafarroako basoen argazkia? Esaten aldugu ez dela beste tokietakoa bezain txarra, baina bueno, ez da ere ezin da esageratu ere. Esan nahi dut, Nafarroan baso ederra ditugula, beste esan bezala, igual Gaztela edo Andaluzia edo hainbat tokitakoaekin konparatuz, baina bueno, baditu bere itzalak ere. Adibidez, produzio monokultiboa eta handitu izan zen, garai batzuetan, Francoren ondoren, gehien bat, herriak despopulatu ziren heinean, nolabait konifera landaketa ikaragarriak egin ziren, erdialdean gehien bat, bueno, herriberan zer esanik ez, oso baso eskasak izaten dira, eta orduan hor osasuna, hori ezin da konsideratu baso autoktono, hori da nolabait zura produzitzeko lantegiak, ez? Eta orduan, hori kenduta, beste inguruetan desente mantendu izan da, gehien komunala desente mantendu delako, ezin da konparatu Gipuzkoa Bizkaiarekin. Gipuzkoa Bizkaia nolabait lur hori edo baso horiek izan dire pertsona pribatuen esku, eta orduan etekin ekonomiko handiagotze aldera nolabait koniferak, eukaliptoak eta asko garatu dira, ez? Eta hor, Nafarroako alderdi hortan ere, Kantabria aldeko kornisa hortan ere, eragina hori, Gipuzkoa eta Bizkaiaren eragina ere nabaritzen da, ez? Hor, konifera asko dago, eta orduan, tokien arabera, ikusten dira aldaketak, ez? Badirela batetik bestera, ez? Orduan, Julio, zeri esan beharko genioke basoa? Alegia, zer da basoa eta zer ez da basoa? Bueno, basoa da berez sortutako basoa, ez? Sekulako balioa eta eskaintzen dizkiguna, ez? Hain zuzen ere, oxigeno sortzaile ikaragarria da, uraren zikloaren kudeatzaile aparta, gero ere ur hori ere eutsi egiten du, gero bioaniztasun iturri ikaragarria da, eta noski lurra ere eutsi egiten du. Hain zuzen ere ikusten da, higatutako zonaldetan nola lur hori
azkenian errekak eramaten ditu, eta azkenian nolabait lurraren euslea da, babeslea, ez? Eta oso importantea biztan da, betidanikan izan dela nolabait elikadura sortzailea. Beti bizi izan gara, adibidez, gaztainetatik, garai batean ezkurretatik, eta beste hainbat produktuak ere sortzen ditula, ez? Ontxoak edo beste frutuak eta bar. Orduan, nolabait bizitzaren gordelekua da eta babeslekua. Eta beraz, esan genezake monokultiboak ez direla, basoa. Monokultiboa azken finean da, hori ez, produkzio animalekuari erantzuteko sortutako monokultiboak dira, ez? Gehien koniferetan, oinarrituta, orain asko eta asko ari da zabaltzen gehien Bizkaia Gipuzkoan eukaliptona, eukaliptoa guzti suntsitzaileena, bai ura kutsatzen du, bai su piztaia ere bada, eta, bioaniztasuna suntsitu egiten du, eta bar, ez. Orduan, nik uste ezberdin du behar dela, ez. Nolabait, produkzioari begiratutako basokakotxen artean horiek, eta gero baso autoktonen arteko aldea guztiz nabarmena da, ez. Hombre, izaten bada suteak saiesteko edo gehiene, batez ere hemen oso erraza dela adibidez ezkaba sutan agertzea, hobeto. Horrela adibidez fauna eta flora, salbatu dezakegu, no se. Mendia ez gehiago guten, en plan, zuten genekin, baina nik ez dut ezer pentsa horretaz. Nik egia esan lehenengo aldia entzutetela olako ezer, ez dakit. Ez esango dizut, pentsatzen dut Nafarroko gobernu mailan badagoela hori kudeatzen dutenak. Bueno, egon badaude, klaro. Esan nahi dut, ni Urbasa ingurukoa naiz, eta, basozainak, eta nik uste dut gauzoiek zentzu horretan edo izakindola begiratuko dituztela. Ez, baina, beira, pasaren larumatean joan nintzen Donostira kotxez eta zegoen leitzan zute bat, ikusi nuen autobidetik, flipatzen nuen. Garai honetan egotea leitzan zute bat, da flipatzekoa, ez? Garbi dago, kudeaketa espazio bat baldin bada, kudeaketa hori iraunkorra izan behar da, baso horren bizitzari erreparatu behar zaiola, ez? Bizi iraunkor bat izan behar du. Bai, horra adibidez, leheno aipatu dudana, ez? Nolabai, monokultibo hori, koniferen beren monokultibo esotikoena, eta bar. Hori gerota gutxiago egin behar da. Hain zuzen ere, arazo pilo ekarri ditu, bioaniztasuna galeraz aparte, ura ere zurrupatzen du asko, leheno eukaliptoen kontua, baino gero ere, adibidez, azkeneko banda gorria, izan dire izurrite ikaragarriak guzti suntsituta utzi dituenak, ez? Olako konifera saiak eta bar, baino orain ikusten ari gara berriz beste konifera batzuen ordezkatzearekin ari direla orain, ez? Eta nahiko gaizki ikusten ari gara hori, ez? Azken finen, naiz eta orain konifera horiek igual erresistenteak izatea, banda gorria, banda marroiari, baino hemendik urte batzutara, segurazki beste izurrite bat ekarriko dute. Orduan, nik uste praktika horiek guztiz okerrak direla, ez? Eta gero, beste nolabait kudeaketa leheno komentatu duguna, hori da nolabait landa eremuaren despopulazioarekin lotutako kontua da ere, ez? Nolabait bazterrean utzi direla basoak, etekin batzuk, sortzen aldiren etekin batzuk eta hola, nolabait baztertuak izan dienak, eta nik uste importantea dela, ez? Nolabait
Adibidez, orain gaztainakin egiten ari dena interesgarria da, nolabait ekartzen ari dira nahiko onak diren gaztainondoak, nolabait ez bakarrik zurarendako, baita ere elikagaia izateko. Osea, hor nolabait badire esperientzia interesgarriak hor. Julio, eta basoen aniztasun hori lortzeko ze ekintzak edo ze alternatibak planteatzen ari dira gaur egun? Badire oso interesgarri diren ekimenak, adibidez nik beti aipatzen dut Tafallako kasua, berdesia deitzen dute proiektua, alegia Tafallan inguruan egitea olako esi berdea, berdesia hori da, nolabait basoa sustatzea Tafallan inguruan, eta oso interesgarria, landaredia autoktonoa da, eta, karo, gaur bezalako aldaketa klimatikoen egoera batian, eta oso importantia da, nolabait herrien inguruan babes zonaldeak egitea, gehien bat ikusi izan dugu azkeneko zuteetan nolabait koniferak guztiz erreta gertatu direla, hain zuzen ere koniferak erretxina dutelako eta hori gasolina besteik ez da mendian, eta kasu horietan nola arteek, erkametzek, aritzek, nola eusten dioten suari, eta orduan hori importantia da, eta nik uste, Nafar gobernuaren aldetik nik uste beste basogintza politika bat nolabait desertizatutako zonalde horietan, alegia urrauletan edo erromantzadon, ikusten nolabait tufarria, harri urdina deitzen den euskaraz edo, nola ari da azaltzen, orduan hori desertizazio prozesu horiek nik uste gelditu behar direla. Ze bestela lurri gabe, lur organikorik gabe gelditzen ari gara. Eta importantea da, adibidez Txinan egiten ari den, badire proiektu batzuk eta oso interesgarrik, harrietan bertan, nola sortzen, nola egiten dituzten zulotxoak, dena eskuz, eta egiten dien landare berezi batzuk, eta nola bersortzen dute nolabait basoaren oinarria, eta gehiago hortik goiti nolabait basoa sortuko zen. Orduan nik uste kontzientzia hartu behar dugula, eta olako zonalde desertizatuetan nolabait, azkenean basamortua onaino ere heldu da. Eta orduan horri aurre egin behar zaio, Afrikan egiten ari den bezala, gerriko berde horiekin, eta bar, ez. Alternatiba horietan, Mirian oso interesgarria da, baita ere, Nafarroan nola harremantzen ari diren, baso larregintza eta basoa baditugu adibideak, Irainetan, Arruazun, Ugarte Arakilen, nun betiko baso angio edo dehesatu horiek berreskuratzen ari diren, abeltzaintza eta basoaren arteko harreman orekatu hori bilatuz. Lotura horretatik eman diezaiokegu alternatiba iraunkor bat baita ere herrietako abeltzaintza eta nekazaritza proiektuei? Nik uste baietz, azkenean herrietan bizia egon da, mendiai lotuta eta basoei lotuta. Herri asko Nafarrokoak horren esker bizi izan dira, ez? Bai abeltzantza, basoari lotuta, eta alternatiba izan zen gu gehiago basoa ere erabiltzea, hobetzen handitugun infrastruktura, bai itxidurak eta bai uraren kudeaketa. Baita ere, basotik bizi izan gera modu artisauak ziren, artisau pila bat zeuden bere produktuak egiten zituztenak bertan. Baita ere, egurra saltzea modu enpresa txikien bidez eta kudeaketa iraunkor baten bitartez, gure mendiena, eta hortikan bai soliboak edo bai egurra energetikoki saltzeko, baina hori alternatiba dira lanpostuak sortzeko gure herrietan, ez? Azkenean basoak beti egon dira hor, herrien kudeaketa izan da, eta hango biztanleei eta biztanleak bizi ginen mendia eta basoei esker. Garbi dago, herriak bizirik nahi baditugu, basoak bizirik behar ditugula,
eta garbi gelditu zaigu baita ere herri bizirik gabe baso biziak eukitzea zaila izango dela. Elkar lotuak dijoazen, bi erpin direlako, landa eremuek hornitzen gaituzte gure eguneroko beharretaz, eta basoak dira behar hoiek eskaintzen dizkiguten eremu ezinbestekoak. Gobernantza espazio, bioaniztasunaren gordale airea garbitzen dute eta gure herriko kultura ordezkatzen dute. Azken finean hori zen gaurko xedea, ez? Baso ekologiko eta iraunkorrak behar ditugula eta horietarako alternatibak badaude. Kaixo, gaur prestatu behar ditugu barazki batzuk eta probestuko dugu, beti bezala, zerbait, eta gaur dakagu kalabaza krema bat probesteko. Eta hau izango da gure plateraren saltsa. Hasteko, azelga batzuk ditugu hemen, egin behar duguna da, moztu eta alde batetik utzi hostoa eta bestetik bestea, bale? Eta ingo duguna da, hola moztu eta bastoi batzuk prestatu, bale? Eta hostoekin antzekoa. Eta orain egingo duguna da, barazki guztiak garbitu, eta hasiko gara egosten eta azalduko dut nola egosi, bale? Bale, bueno, pues ya garbitu ditugu pasadu uretik barazkia, eta orain hasiko gara egosten barazkiak, eta horretarako dugu hemen ura irakiten, eta beste bol batean dugu ur hotza, bale? Da urra izotzekin, eta biei botako diegu bai ur honi eta bai ur honi gatza desente. Eta hasiko gara barazkiak botatzen uretan. Bale, falta zaiguna da kremari botatzea olio pizkat gehiago eta piper hauntziz pizkat, frigitzea gure berdurak, hemen daudela, kolore polit batekin, eta platean jartzea dena, bale? Botako dut hemen olio pizkat gehiago, piper hauntz pizka bat, olio pizka bat, baratxuria, eta orain ja, barazki batzuk hemen.
eta bagoaz enplatatzera. Lehenengo jarriko dugu hemen salsa pixka bat. Orain barazkiak. Eta bukatzeko hirugiarra. Olio txorrotada bat. Eta hau gure gaurko platera oso erraza, ikusi duzuen ez bezala, eta hori, modu, probestu dugun kalabaza krema, eta hori da, egin. Gure basoak baso bizi izateko, bertako landareriz eta landareri anitzez osatuak izan behar dira. Ekosistema aberats bat eskaini behar dute zeinean gure basabere eta gure etxabereek elkarrekin bizitzeko esparrua topatzen duten. Basoak gure natur baliabideak dira, eta horretarako zaindu egin behar ditugu. Baso biziak bizitza ematen diguten basoak direlako. Beraz badakizue, ekin bideari eta hurrengo geltokira arte.